Kaixo, bideo honetan 2012ko ekaina agertu zen ariketa bat egingo dugu, magnetismoarekin zer ikusi daukana, esaten digu 25.000 elektron volteko energia zinetikoa daukan elektroi bat. Bueno, energia dakizunez, juletan adierazi daiteke baita elektron voltetan, hau da haien arteko baliokidetasuna, gero pasatuko ditugu juletara errezago, bueno, ohituta gaudelako juletan lan egiten eta, bueno, erabiltzeko. Esaten digute orbita zirkularra egiten duela eremu magnetiko batean. Aurreko ariketetan bezala, eremu magnetiko bat izango dugu, eta gure protoia edo gure elektroiak parkatu karga negatiba daukera, bueno, ba, birak emango ditu. Lehenik eta behin eskatzen digute, ba, egoera hori marrasteko, bai abiadura, bai induzio magnetikoa, hau da eremu magnetikoa, eta indarra. Beraz, hemen marrastuko dugu gure egoeraren eskematxoa. Bueno, eskema hau modu askotan egin daiteke, oza, aukera asko daude. Lehenik eta behin ni jarri dut eremu magnetikoa kanporantza, beraz, hau bezalako ardatz batzuetan zinetan eskumara izaden gora I ardatza eta kanpora Z ardatza, bueno, B vektorea, indukzio magnetikoa, deromu magnetikoa, esango dugu dela K, ez da, kanporantza ateratzen derako, O Z ardatzaren norantzko positiboan. Abiadura, goruntz jarri dugu beraz, izango da abiadura J, oi ardatzaren norantzko positiboan. Eta jakiteko indar magnetikoa egin behar duguna horatu dela. V bider B, biderkadura vektoriala, J biderka. Eta J biderka egiten dugunean I lortzen dugu. Baina gure elektroia karga negatiboa daukan ez, hemen negatibo bat agertuko denez da J biderka I, eta hemen agertzen den negatiboa minus I. Beraz, indarra eskerra izango da. Elektroi izan beharrean protoia izango balitz, indarra eskuinera izango zen, bale? Beraz, nola abiadura gora den indarra eskerrera, abiaduraren norabidea aldatuz joango da, eta higidura zirkular bat egingo du gure elektroiak. Beraz, ja marrastu dugu vektoreak. Joango gara A atalarekin. Bale, indar magnetikoa kalkulatzeko goratzen dugu beradierazpena, Lorentzen indarra, abiadura eta eremu magnetikoa, abiadura eta eremu magnetikoa perpendikularak direnez, indar magnetikoaren modulo izango da hauen moduloen biderkaketa, ez da sinorik agertzen hemen, Q bider B bider B, Q ezagutzen dugu, B ezagutzen dugu, baina V ez. Baina esaten digute zein den gure elektroiaren energia zinetikoa elektron voltetan. Egingo dugu lehenengo gauza izango da, elektron voltetatik bihurketa faktore baten bidez, juletara aldatu, beraz, baina energia zinetikoa juletan daukagunean, abiadura lor dezakegu. Energia zinetikoa hemen daukagu, egin duguna da, energia zinetikoaren adierazpenetik V askatu dugu, hau ezagutzen dugulako eta abiadura lortu nahi dugulako, abiadura da bider energia zinetikoa zati masa errokarratua, sartzen ditugu datuak, elektroiaren masa jartzen dugu hemen, eta lortzen dugu gure elektroiaren abiadura, energia zinetiko hori izan da, izango dela, 9.18 bidramar per saspi metro zati segundu. Abiadura daukagunez, ja, karga bere balia absolutuan, abiadura eta eremu magnetikoaren intentsitatea irurak dauzkagunez, kalkulatu dezakegu indar magnetikoaren modula. Izango dela, iru bider 10^-12 newton. Bigarrenak ezkatzen digu zenbateko erradioa duen elektroiaren orbitak. Orbita honek zenbatekoa, zenbateko erradioa izango duen. Erradioaren adierazpena hau da, eta sartzen ditugunean elektroiaren masa, aurretik lortu dugun abiadura, gure elektroiaren karga eta eremuaren intentsitatea, datu guztia sartzerakoan, kalkulatzen dugu erradioa, eta gure elektroiaren orbitaren erradioa, izango da, 2,67 bider 10^-3 metro.